musika itzen dutienen eta beti naiz pixkat nahiko melankolikoa. Eta nik ez neban ikusten ere burua olako sosera beste, baina ez olako sosera dantzak eta soser, ez dakit, niri pertsonalki programarek erakutsi dit hori, ja ez nola egin edo zer egin, egin aldotela. Hori da. Deskubritu dugu edo lortu dugu ezagutzea gure alde musikal bat ez genekina geneukala. Eta hori izan da oso polita, ze azkenean hainbeste lan itxin dozunean eta aste batetik bestera abestiekin hainbeste desberdintasun dagoenean landu bia dozuz zure faceta personal asko be bai. Eta batzuk ez dira existitzen. Efectivamente. Baina egisa da, hori ni deskubridu naiz abeslari solista moduan programa barruan. Eta izan da kriston sorpresa niretak, bestiendako bai, baina niretako lehena. Aurretikan beti ukidot abez batzan apoio hori, beti abestu eta abez batzakin nahiz eta gure abez batza, Ibarko Koro Gaztea, zehozen ezberdina izan eta beti ukidogo aukera bakarrik abesteko, bihun nintzen, nire burua deskubritzera. Nik esan eban, lehenengo aldiz bakarrik eta hemen. Dije, en qué momento? En qué momento? Bakarrik? Bakarrik. Da eskaparate bat, nik uste dut artista batek eskatzen dau olako bideobook bat 10-11 aktuazio ezberdinekin eta kostatzen jako kriston pasta eta oso zaila da olako zehose aurkestia zure burua erakusteko. Eta dakagu kriston katalogua eta norbait fijatzen badagugan, hor daka. Hainbeste aldatu da gure perspektiba musikala. Lehiaketa honen total. Erosin duzu gitarra bat. Bai, izan dela bian eban estimulua jakiteko, saiatu nahi dotela bereziki mundu honetan zein nadoten. Gero gueltatuko nahi zela enpresa mundura ero dena dalakoa, beti ukiko aukera gueltatzeko baina badakit, ez badot duda hori kentzen, seguruena, duda horrekin biziko naiz bizitza guztian, eta ukiko kriston duelo interno hori barruan, zeba ez neba bere momentuan, eta argi dakat eta mundu denak izan dozta. Ez bada hoi, ez da inoiz. Bai, niri gertau jata pizkat, nik ja banek izan eta nik zuk esan duzunaren nik ja inditut pare bat gauzatxo. Bai banek izan, nik nire bidea, edo komplementa lan normal batekin, o normatibo batekin, komplemento nire bala sozer musika gintzakin, baina beti nekandu da, jode, ali izango dut. Eta lehiaketa hau eta gero, argi gero jata, aldotela. Ja ez da, badirudi baietz, ez. Aldot. Nik nire gurasuekin elkarrizketa, igual, umia zarenean beti itxekin nahi dozun zehose da, ez? Honek nahi dotin, ero zinean amets bat moduan ikusten da. Eta gisa da amets bat dala, baina ez da reala, baina zure bilbide profesionalera eramaten baduzu eta lortzen baduzu benetan holako gauza bat inda gero, jarraitzia eta zure bidea topatzia, nik uste hori da oparirik handiena, jendiak ikustia, saiatu nahi zarela. Gero aterako da ero ez, beti dago egon gara zabalik, buelta, atzera. Prueba, error.